egunon, egunon guztioi, mi eskerre hon aurbiltzea Gaurkoan, hemen gauden emakume gizonok osatzen ditugu ehatxe Bilduren zerrendak, hautezkunde hauetarako, eta hautezkunde hauetan ideia garbi bat daukagu. Aukera bat badira, erronka bat badira, paregabeak. Erronka, zergatik, abenduan e, izan genituen emaitzak, hobetu behar ditugulako, egin dugun irakurketa kritiko horrek argi eta garbi erakusten digu, emaitza hoiek hobetu behar ditugula. Eta aukera bat ere, badaukagu, eskerreko soberanisten indarra eta eragina hobetzea badaukagulako eta hobetuko dugulako hautezkunde hauetan Madrili begira. Y e queremos decir que desde H. Bildu nos tomamos muy en serio estas elecciones, Prueba de ello es el proceso de, de renovación interno que estamos llevando a cabo, no solo de cara afuera, no solo en las caras, sino también de cara adentro. Queremos hacer las cosas de otra manera, estamos en ello y esa es la prueba de la renovación y ese es el proyecto atractivo, el proyecto ilusionante que queremos ofrecer a la ciudadanía vasca. Madrilen aukera txikiena balego aldaketarik egoteko EH Bildu bertan egongo dela. Si hai la mínima posibilidad de que en Madrid hai algún cambio, hai va estar EH Bildu. Tamales, badirudi, di, zaila izango dela oso, momentu honetan ez dago indar naikorik hori egiteko, badirudi aurrerantzean ere, oso improbablea dela aukera hori, baina Euskal Herrian ordea badaukagu, badaukagu gehiengo sozial bat, badaukagu gehiengo politiko bat, baditugu baldintza nahikoak aldaketa sozial eta politiko hori gauzatzeko. En Nafarroa emprendimos un camino hace un año, el camino del, de un nuevo ciclo, del cambio que podemos denominar a la Navarra, que se significa en haber ganado al régimen en las urnas, de haber sido capaces de llegar a acuerdos entre diferentes, con todas las dificultades, con todas las diferencias, pero con un, con un elemento muy claro también, y es haber dejado de lado la centralidad del Partido Socialista. Porque en Afarroa, y a la historia no remitimos, a la historia reciente de la política de Afarroa, en Afarroa sabemos muy bien que el PSN y el Partido Socialista no son de fiar. Y ahí tenemos en la historia reciente agostazos, marzazos, desde el año inmemorable en los que el Partido Socialista ha estado apoyando gobiernos de la derecha, gobiernos de UPN, ha estado apoyando a Sanz, ha estado apoyando a Barcina. En el 2007 frustró una posibilidad de gobierno con Navarro Abay y en esta última legislatura también. Tamien falló a la moción de censura que presentamos para para echar a barcina del gobierno. Beraz, alderdi sozialistak Nafarroan aukerarik izan duenean, aldaketa politiko hori gauzatzeko kale egin du. Behin eta berriro. Beraz, garbi dugu, es direla fidatzekoak. Eta guke autekounde hauei begira argi esan nahi dugun beste gauza bada, EH atxe Bilduri ematen zaion babesak balio bikoitza duela. Balio bikoitza dauka, esan dugun bezala, Madrilen aukera txikiena balego aldaketarik egoteko, bertan egongo garelako, hori geukere, hori albidetzeko. Doble valor, doble valor del apoyo a EH Bildu en estas elecciones. Lo volvemos a repetir, por improbable que sea, si hubiera la mínima posibilidad de llevar a cabo cambios en Madrid, Estará EH Bildu estará ahí también para poder posibilitarlo. Y al mismo tiempo el doble valor consiste en que ese mismo apoyo a EH Bildu sirve y, desde luego, posibilita para fortalecer el cambio político y social que tenemos que dar en Euskal Herria, que estamos dando en Euskal Herria, porque aquí sí hay condiciones para ello. Mi Escar. Que...